Txalo fuerte bat! Bai, hoize! Orain arte egin dugun bezala bai. Txanoak ere zaztu, Txanoak ere bai. Artu ertzetatik kapa. Talen bezala txe. Bakbi. Fuerte! Movimiento Alaya y Rifarra. ¡Gozato! Mundo Gustía, Sabando Capa. E no debo hola, te chaval, Mundo Gustía, Capa Vera. Ordua. Poliki, poliki. Bat, bi, iru, orain, poliki, mantendu, oso no, mantendu barillai helduta eta burua eta aterkia ikume bat, aiziak ez eraman dezan. Burua aldera jetxi eta goitik heldu. Aizeari aurre egiteko edo batera mundu guztia aterkia goian eta poliki poliki hasiko gera irikitzen bat behiru orain. Aizea nola dagon buruaren kontra.